Eta zuek nola hasi zineten mundu honetan, musika mundu honetan txartuta? Bueno, txikitatik gabiltza ez, bai bat eta bestea, txikitatik betian ikibilika gure musika tresna jotzen eta pixkaneka joan ginen, elkarrez ezagututa gero proiektu hau osatzen, eta pixkaneka gero eta gero sartzen. Eta zueia ibilbide luze bat daramazueia, eta ibilbide luze honetan hainbat diskotan jo duzue, eta hainbat talderekin ere aritzu zarete, beraien artean zeintzu daude? Bueno, bai, talde ezberdin bigea, eta, bai, kanpoko talde batzuk, edo hemengo taldeak, baina, hola aipatzeko denbora gehien egon garen taldeekin eta, Kepa Junkera, Ibon Koteron, gero beste kolaborazio batzuk, diskatan, zuzenekotan, Tejedor, Asturias taldeko Tejedor taldean ere, eta, beste hainbat batzuetan ere. Eta esan digutenez, zuek hainbat instrumentu jotzeaz gain, kontzertu didaktikoak eta ikastaroak ere eman dituzu, ez? Bai, proiektu honen beste zati bat, beste bi zati da horiek, ezta? Zuzenekotaz aparte, kontzertu didaktikoak egite dute bai. Euskal musika tresna inguruko kontzertu didaktiko, jendeei azalpenak ematen eta pixka gehiago zautzeko tresnak, eta ikastaroak egite dute bai. Euskal musika tresnak jotzen ikasteko edo pixka gehiago aurreatzeko. Eta jendeak beraletik hartzen aldu ikastaro horietan. Bai, nahiko guztua egoten da, normalean, bai, eta asko ikaste dute gainean. Gainean nahiko hurbiltasunagatik eta, nahiko kuriosa izaten da, normalean tresnagatik guztia, barrutikan, eta betiko gauzak ikusten ez diena normalean, edo ez diguna importantzia moten, hor egoten dira, eta bai, nahiko arrakastatsuak izaten dira normalean. Eta nik hemendik ikuste dut instrumentu bat, tubo ez egina edo ematen du dagoela, ze instrumentu da hori? Bueno, gukindako tresna bada, tubio izena du, eta, tubo batzuk dira. Zuk esan bezala, puduzezko tubo batzuk dira, partxe badaukate aldetako baten, eta, luzeren arabera afinatu ditugu. Eta nota ezberdinak ematen duzu, orduan bajo baten papera jo, bajo elektriko bat bezala. Beraz, bajo etxen egindako bajo bat, ez? Oida, etxen egindako, handu xamarra gainera. Eta gero zuen taldearen izena, Hogei Atz proiekt hau, nundi dator izen hau? Hogei Atz proiekt izen hori diskari eman genion, eta berez proiektuaren izena da. Aipatu dugun bezala, didaktiko arloan eta klaseak edo arlo hortan, hiru komponente horiekin edo, sortu genuen proiektua da. Eta, Hogei Atz edo, bion artean sortutako asuntu bat izan zen, eta 10 eta 10, hogei, ez da, misterio handik ez dauka asuntua. Eta gaurkoan Tolosan zaudete kontzertuan, noiz behi joaldu zu Tolosan? Proiektu honekin ez, beste proiektu batzukin eta bai, eta hemen ingurun, Ibarran jo gendun, Alegin bai, eta hemen ingurun beste kontzertuik ez dut uste egin deunik, baina gaur hementxe. Tolosan, bertako Xabier Zeberio dengo da bai, Oskorri eta Alos Kuartet taldeetan jotzen duna, bertakoa da, Tolosakoa, eta gaur konbidatu bezala eukiko dugu. Diskan bai parte hartu zuen, eta gaurko bertan izango da zuztenen bai. Eta plaza betetzeko asmoarekin? Hori hortako beti asmoa dago, baina gero. Jendea hurbiltzen bada eta gustua baldin badago, nahiz eta 10 edo 100, gustua baldin badaude guri berdin zen. Hori importantea, ez?